eta gero gerra hostien ze inzenuen zuek eskolara joen zinen eta eskolan zer maizu hori tokatu jartzu, ez da lehen kontatu duzu? Koka. Da gero, zera, zera motok zorne, euskaz eitzen gogorako, amilue. Da gara, kastigo izatu zen, eskoli jarbitu, ero, uste neze dira horren zelan zelan, urdu bine eta urte... Rekreola. Rekreola, aurrik kastigo.